krisiaren unerik eta gogorrenak bizi egin ditugula eta krisialdiaren unerik eta gogorrenak gainditzen ari garela. Ez da krisia amaitu egin denik, honetan Eusko Jaurlaritza bezala ere, edo Eusko Jaurlaritza gisa gure planteamendua beti oso lurraren gainean oinak eukiz izango da, baina bai azpimarratu nahi dugu, aurtengo lehenengo 6 hilabete honetan barne produktu gordinak hazi egin duela edo gorantz egin duela, iaz aldi berean atzeraldian geunden, eta aurtengoan barne produktu gordina hazi egin da. Badira, zenbait adierazle hau erakusten digutenak, bai esportazioak kontutan hartzen bat ditugu, 5,4 hazi egin dira, bai turismo datuak erabiltzen baditugu, bai enplegu datuak ere erabiltzen baditugu, baita maileguak kontutan hartzen baditugu, hainbat adierazle erakusten digutenak krisiaren unerik eta larriena gainditzen ari garela. Nahiz eta krisian gaudelarik. Berri ekonomikoak beraz, udara honetan ere positiboak izan dira berri itxaropentsuak, Fagor etxetresnaren egoera ere nola gainditzen doan, bestetik ere eroskiren zorraren berfinantziazioaren akordioa ere bada, gure artean ere notizia on bat, bada untzigintzan ere notizia baikorrak izan egin direla, baina beti ere prudentzia guztia esan beharriko kontuak dira.